Oier etxe beste kimikan lizentziatua da, mikrobiologian du bere espezialitatea eta polimatetik dator, ingenieritza genetikoarekin egiten digulan eta ai barkatu kimika fakultatetik dator. Eta bueno, ingenieritza genetikoan egiten du lan eta berak kontatuko dizkigu bere bizitzaren nondik norakoak. Entzuten da, ezta? Bai. Bueno, egunon guztioi. Lehenik eta behin hitz egin dute gaiari buruz, baina uste dut aurten inoiz baino gehiago, ba eskerrak eman barrizkio dala eta dizkiogula antolatzaileei, jardunaldi hauek antolatzeagatik, baina baita ere zientziaren zabalkuntzarako egiten duten lanagatik, ezta? Eta inoiz baino gehiago eureka bizirik behar degula, eta ausartuko nintzateke esatera baita ere hemen behar degula. Bueno, hemendikan aurrera, nitaz aparte, entzungo dituzuen aurkezpen gehienetan esango dizuete oso garrantzitsua dela, ba, atzerrira joatea, egonaldiakan egitea, beste kultura zientifiko batzuk, eta zientzia eta beste sozialki beste kultura batzuk ere ezagutzeko. Bai? Baina ni ez naiz egokiena zentzu horretan aholkuak emateko, ba nere ibilbidea pixka bat atipikoa izango litzatekelako zentzu horretan. Eta nere zientzia ibilbidea erabat lotuta dago kimika fakultatearekin. Ni berez kimikaria naiz, han ikasi nuen, kimikako lizentziatura, baina gero nere burua birziklatu egin nuen, bioteknologian espezializatu nintzen, eta 2013tik han naiz irakasle. Egia da urte bete pasanun atzerrian, ez da denbora luze egia, jendeak normalean denbora gehiago pasatzen du, 3 hilabete Alemanian, eta gero atzerrian berriro beste 9 hilabete Madriden pasan dituen. 2013tik irakasle naiz, eta unibertsitateko irakasleok irakasteaz gain, bai, nik adibidez kimikako graduan biologiako irakasgaia eta bioteknologiako irakasgaia irakasten dut, eta gero kimika eta polimeroen masterrean ere bioteknologiarako sarrera bat egiten dut. Esan bezala, irakasleok baita ere, ikaslei lagundu egin behar diogu ikerketa zientifikorako trantsizioa egiten. Eta zentzu horretan, gradu amaierako lanak zuzendu behar ditugu, master amaierako lanak zuzendu behar ditugu, eta doktoregoak zuzendu behar ditugu. Bueno, gure ja ikerketa gaian sartuta, ba, hor ikusten duzuen bezala, guk onjoekin egiten dugu lan. Eta jendeari burura etortzen zaion lehenengo goza izaten da hor mendian hartzen diren perretxikoak eta onjoak, ezta? Baino onjoak aztertzearen beharra hori baino askoz ere haratago dijoa. Eta hor ikusten dituzue adibide asko, zergatik beharrezkoa den onjoak aztertzea. Hor ikusten dituzuen argazkitako batzuk dagoeneko zeuen etxeetan ikusi dituzue. Bai, frutak, laranja hor ikusten duzue, marrubia hor ikusten duzue, baina behar bada inoiz ikusi ez dezuena da, garia infektatzen duten onjoak, artoa infektatzen duten onjoak, edo arroza infektatzen duten onjoak. Eta kalkulatzen da, 500.000 gora pertsonek urtean beharko luketen, bai, jana galdu arazten dituztela onjoek. Eta ez hori bakarrik, animaliak hiltzen dituzte, eta kalkulatzen da urtean 1.000.000 baino pertsona, baino gehiago hil egiten direla onjoek eragindako infekzioak direla eta, hau mundu mailan. Ez naiz luzaz arituko ez dakagu denborarik, baino jarriko dizuet, ba, ingenieritza genetikoan edo bioteknologian erabiltzen dugun oinarrizko teknika bat ikus dezazuen. Bale? Imaginatu zuetako norbait nun dagoen jakin nahi dugula, eta horretarako argiak itzaltzen ditugula, ate guztiak izten ditugu, eta hor ikusten dituzuen lokarri moloi horiek hartzen dizkiogula oinetakoetan. Bai? Eta hor duen ikusi nahi dugu pertsona hori nun dagoen, fluorestentzia jarraituta, aurkitu ahal izango genuke.
bai, baldin eta ez baldin baditu oinetakoak eransten. Halako zerbait egiten dugu, baina genoma maila. Orduan, guk gene batek kodetzen duen proteinaren lokalizazioa aztertu nahi baldin badugu, zelula barruan nun kokatzen da, egiten duguna da, gen horri itxasi egiten diogu beste sekuentzia genetiko bat. Sekuentzia horrek proteine fluorescente bat kodetzen du. Eta hala, gen bi horiek elkartzetik sortuko den proteina kimerikoaren kokapena eta dinamika aztertu dezakegu. Hemen adibidez, dauzkagu bi proteina, bata kolore berdearekin etiketatuta eta bestea kolore gorriarekin etiketatua. Berdez ikusten dituzuen borobiltxo luzeska horiek, mintz nuklearrak dira, bai, egia da, zelula hauetan nukleo bat baino gehiago dagoela, eta gorrez ikusten duzuena da, nukleoloan, nukleo barruan dagoen egitura espezifiko bat, nukleoloan dagoen proteina bat gorriz etiketatuta. Bale? Bideoa reproduzitzeko jun beharra daukat. Bai, ikusiko da zuen nukleoren mitosia. Mitosi prozesua, bikoizketa prozesua. Berriz jarriko dugu. Bai, horrela jarraitu dezakegu proteinen dinamika, proteinak nola aldatzen diren kokapenean zelula barruan. Bueno, ez dakarren denborarik gehiagorako, bakarrik asmatuko dut. Hiru aholku eman. Lehenengoa da, zer ikasi nahi duzuen eta zer egin nahi duzuen zeuek erabaki behar duzuela eta zeuek bakarrik erabaki behar duzuela. Bai? Espero dut zuek zeuen gurasoak ez haserretzean erekin. Baina zeuek aukeratu behar duzuek gustoko den zerbait. Dana galakoa, baina gustoko dana. Azken finean, lanbide honek eta lanbide gehienek kriston esfortzua eskatzen dute. Bale? Eta gustoko izan behar duzuek egiten duzuena. Bigarrena da, gogoratzeko pertsona garela. Batzu kriston ansiadea izaten duzue, gauzak ondo egin behar hori eta kriston presioa. Kendu presio hori. Pertsona gera eta pertsonek ikasten dugu akatsak eginez. Beraz, ez izan bildurrik akatsak egiteko eta ez dakizuela onartzeko eta galderak egiteko. Eta idearena, bizitza honetan, ez bakarrik zientzian, bizitza honetan ere, bakoitzak bere bidea aurkitu behar duela. Eta bere nortasuna eta bere ibilbidea sortzen joan behar du pixkanaka, pixkanaka. Zientzian ere bai. Eskerrik asko.